Eskerrik asko beste urte batez nazio askapen prozesuarekin eta nazio askapen mugimenduarekin agertu dituen konpromisoagatik. Eskerrik asko beste urte batez askotan ordain txarrekoa gertatzen den zuen lan nekaezin horregatik. Dagoeneko beste liga batean jokatzen ari gara. Gure egitekoa da gehiengo nazionalak eraikitzea. Gehiengo sozial zabal horien nahi eta beharrak aintzat hartzea. Nazio askapen mugimendua historikoki ezaugarritu duten balore horien arabera jardutea. Apaltasuna, herrisena, elkarlana, elkartasuna, eskuzabaltasuna, leialtasuna eta bereziki konpromisoa. Herri honek bere askatasuna lortuko badu, gu guztion konpromisoari eta borrokari esker izango baita. Ezin dugu denbora gehiago galdu, gure herriak ezin du jarraitu rotonda edo biribilgune autonomistari bueltak ematen, eta unea da orain, unea da orain. Guk ez dugu etxiko herri hau bere buruaren jabe egin arte. Guk ez dugu etxiko euskal estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat lortu arte. Eta gora Euskal Herria askatuta.